Hobeto entzungo duzu. Ekitaldi hau abiatzen dugu, oro bat eskerrak eman nahi dizkizuegu, zuei beti hor zaudetelako 1978ko Sanferminetako gertaerengatik egia, justizia, ordaina eta berriro ez gertatzeko bermea tinko aldarrikatuz. Bereziki, eskerra 1978ko Sanferminetako gertaeretan unkituak izan ziren pertsonen, gure eskerrean daudena. Eta elkarte memorialistetako ordezkariei, gure eskuinean daudena, impunitateari stop aldarrikatzen dugun pankartekin. Ekitaldi hau, egiten ari garen tokia, Germanen hilerria, gogoan monumentuarekin batera, memoria historikoaren lekutzat katalogatu dago ofizialki. Halaber, eskertu nahi dugu zenbait erakundeetako partaidea ekitaldi honetan egoteagatik. Estatuko botereek Iruñeko eta noski Nafarroako herritarrekin egin zuten zorra kitatu arte. Urtero bezala, 12 hilabeteotan eman ditugun pausoen berri emango dizuegu. Egunon, damos comienzo a esta reivindicación de verdad, justicia, reparación y garantías de no repetir, reivindicando Stop Impunidad. Este acto lo vamos a realizar en memoria. Queremos agradecer también la presencia de personas que forman 41 años, nos juntamos en este espacio de la ciudad y así lo seguiremos haciendo hasta... Bihotzeko omenaldia egitea xede. 1978ko Sanferminetako ordezkatzen dute. Orduan ezin... Que perdieron su vida, que fueron heridos, por querer una sociedad más libre. Que lo van a ir a bailar son Uxue García, en nombre de las personas que aquí estamos. También el Gobierno de Navarra realizará su ofrenda floral. Mila esker.
bat urtetako impunitatea, azalduko dituzte bere artea gure memoria kolektiboaren eskura paratzen duten bi bersolarik. Urteroko zita da, German goratzea, impunitateari hitzak bordatzea. Nahi dugu justizia, printzak loratzea, ta egia anzturan ez ondoratzea, maitatzeko modu bat da gogoratzea. Zutelak idea, baina ez dugu azten, tau adibidea. Eraiki nahi ditugu milaka idea, eraiki nahi badugu herri bat librea, egiak egin behar du bere bidea. Vamos a dar resumida cuenta de los pasos que miembro de San Fermín 78 Gogoan que realizarán la lectura del comunicado. En la plaza del Ayuntamiento, culminando la serie de actos. Geroztik egin dugun bezala, Germanen hilerriaren inguruan gaude. Joan den urtean, gogoratuko duzuenez, ekitaldi zentrala udal plazan egin genuen. 1978ko San Ferminetako 40 urtemugan zehar gauzatutako jardueren bukaera gisa. Hitzordu garrantzitsua izan zen, baina Germanek maite zituen mendietan bezala, Aralarren zein Pirineoetan, badira zapaldu eta zeharkatu beharreko gailur gehiago. Urte honek fidelki islatzen du zeharkaldi luze hau aukera berriekin, baina egia, justizia eta ordaina helburu iraunkortzat dituena. Operación de peñas realizadas en Buenos Aires ante la... Azpimarratu nahi ditugu. Egiaren bidean, 78ko San Ferminetan gertatuko ari buruzko zeinbat dokumentu Barne Ministerioak eta agintari militar eta poliziek sortutakoak eskuratu ditugu. Justiziaren arloan, justizia epaitegiek faltsuki itxitako bidea berriro irekitzen saiatu gara, kereia baten bidez. 2019ko urtarrilean Iruñeko epaitegietan aurkeztu zen eta berriki San Fermin 78ko partaide batzuen unkitutako pertsonen eta Peñen Federazioaren agerpen eta deklarazioen bitartez Buenos Airesen aurkeztu dugu Maria Servini epailearen aurrean, ekainaren 6an eta 7an. Euskal Herriko eta Estatuko beste memoria entitateekin batera Europako Parlamentura joan gara. Estatu Espainiarreko memoria historikoari buruzko lan taldearen bitartez, trantsizioan eta ondoko urteetan Iruñean, Gasteizen, Madrilen, Malagan bizitutako jarduketa errepresiboak inpunitatearen limbotik ateratzeko. Gaur egun eta hurrengo udazkenari begira, Martin Villa epaitu kanpainak frankisten eta tardo-frankisten inpunitatearen aurkako borrokan aitzina egiteko balioko digu. Haiek demokratatzat automatikoki birziklatuta diktaduraren errepresio metodo eta tresnekin jarraitu baitzuten. Irazi nahi dugu azken 4 urteotan San Fermin 1978 erdietsitako lorpen eta ekimenetako askok erakunde batzuen sostengua Iruñeko udala eta Nafarroako gobernua kasu izan dutela. Zinez eskerrak eman dizkiegu. Auzitegi Gorenak Manada kasuari buruz berriki eman duen epaiak agerian utzi duenez, Estatu osoko gizarte mobilizazioek eta erakundeen sostenguak justizia Espainiarra behartu dute, berriro aztertzera eta atzera egitera. Sexu erasolarri horri buruzko lehenengo epai judiziala zuzenduz. Eta horregatik, hain zuzen, gaur, hemen, Germanen hilarriaren aurrean,
azpimarratu nahi dugu zer garrantzitsuak diren gizarte mobilizazioak. Peinen sostengua eta urtez urte, hilez hil, mobilizazioz mobilizazio, jardueraz jarduera izan duzuen parte hartzea, egia, justizia eta ordaina lortzeko ibialdi luze, baina amaigabe honetan. Jardunean segitzera animatu nahi zaituztegu. Elkarrekin bide hau egin dezagun Germanen memorian eta berak adierazten zuena aldarrikatzeko, gizarte libreago, justuago eta parekideago baten aldeko borrokalaria izan baitzen. Hemen gaude eta horrela segituko dugu. Germanen mendi taldearen izenak zioen bezala, hemen eta han. Hemen oroitzapenarekin, han gure buruak lortzeko ikuspegi eta xedearekin. Gero eta hurbilago baitugu. Usteko, Ilargiaren abestia kantatuko dugu. Horretarako dugu gurekin Fermin Valencia, Nafarroako memoriaren juglarnea. Miren, ¿qué vamos a hacer ahora? Krabelin gorri bazara gure bihotzean loratu zana zuri beltzar gaskika zuz grabatua are asko ekaitza, are asko hitza zigor gabe errudunak noiz justizia herria gorri batzara gure bihotzean loratu zana maite zenuen hiriak nahi duzure oroitarria baina batez ere maitia zure irria maite zenuen hiriak nahi duzure oroitarria baina batez ere maitia zure irria. Querían los asesinos matar la aurora anunciada. Mira tu gente, Germán, herida pero alentada, el día de tu soñar vendrán a tocar las dianas para plantar tu sonrisa en las calles liberadas. Krabelin gorri bazara gure bihotzean loratu zana irria maite zenuen iria zure